Zuek kainara iztuzuen mozten, baina musika sortu bai eta ona. A ber, irudeok behiratu. Zer pentsatu duzu? Zer etontzaizu burura dago ikusita? Gure lehenengo kontzertua. Gure lehenengo. Gure lehenengo Bilbon hemen izan zen, Gaztea maketa lehiaketan. Hau izan da, STR izena, taldearen izena, jendik jakiteko. Hau izan da azkenengoa, hau izan da gure presentazioko eboloa. Hori da. Eta musika mota, horre txanokin eta, bueno, movimento batzuk ikusita, ja, rap, trap, olako ez horrez, pentsatzen dut. Zen, semea beti dabil horrela. Beira, guri iruditzen zaigu, osea, Juan Garen entrevista bakoitzera galetu izan digute. Ze musika estilo egiten dozue? Eta, eske, egia esan, ez dakigu esaten, osea... Ez dakizue? Hombre, guk ez dugu musika egiten pentsatzen genero baten. Guk musika zalea garelako eta musika askotzen dugulako, eta azken baten aldozu definidua popa dala. Baina, osea, salagoa iruditzen zaigu, justo, gure moduko talde bateri, talde berri bateri, Juan Garen entrevista bakoitzan galetu diotela gauza berdina. Hori da, etiketak ez zaizkigu gustatzen, baina bat jartzearren hurbilen agian popa da. Popa ze denetarik biltzen du. Zuen referenteak nortzu dira. Ze, karo, horre mamitxo bar duzue pixka denetarik, musika, letrak, inspirazio puntu hori ere hor dago. Jo, basango nuke taldean, bostaldeki gara, eta bakoitzak referente oso ezberdinak ditu. Eta nik uste dut gainera horrek ematen digula gero aberastasuna bestietan. Bai, anistasun hori ematen digu, 5 pertsona gara, 5 pertsona bakoitza dauka beraren gustoa, eta nik uste bakoitzon artean egiten dugula gure musika hori, edo musika berezi hori. Osea, enkajatu pizza guztik, puzle bat modu. Bai. Euskeraz, gazteleraz, ingelesez ez dakita abesten duzuen? Bai. Denetarik. Osea, egia esan... Osea, denetarik, maia, ezagutzen zenuen talde hau, STR? Ez. Eta hauek ezagutu? Ezu, ustadera joateko... Deitu, hau muitzen da, ikusiko ze beratxak ere ze mugitzeko gaitasuna zu, baina hau ez da atzean geritzen, hasi que represente hon izango duze hau garatzeko da. Azken berri txarrak, Australian, pentsatzen dut, azkanen gondizenak. Berri txarrak, bai. Zeran euskal movida eta, garo, badago ere, garo. Sydney eta Melbourneen pentsatu dut ibela. Bai. Vale. Zuek showman batzu zarete. Zuen kontzertuak ez dira arruntak. Eta beti saiatzen zarete, bote bota ematen, ez? Bai. Bai, alegintzen gara, bai. Bai, ze drifting bat egitea, kontzertu bat azteko ez da normala. Bira, ez dakit drifting azter den, bira. Kotxe hori eta hasiko dira bueltaka horre, derrapajiak edo ez dakit... Bueno, bai, derrapajiak. Hori izan salvajada. Driftinga, eta orduan, karo, zuen kontzertuaren hasiera hau da. Zebira, kotxe hor daude, drifting hori egiten, eta gero batean izango da supersatiki bat, ez? Bai. Osea, geizten gara eta urbiltzen gara. Zuek zaudete hor barrua. Bai. Bakoitza kotxe batean. Guezka bizkidatzen, Gidatzen, Guezka bizkidatzen. Uzenu gidatzen, eta Mira, eta orain zuzenien ja, holtzara. Bai, hori da, eta ja jotzen dabiz besteak. Ai. Ios, eta nola jartzen dinik? Gure zau ikusita? Gainera, prestatu genuen, kontzertu hasi baino 20 minutu lehenago, dei bat egin, eskuko driftimeko peina da hori, en plan, eta dei bat egin, eta etortzen zarete movida egitera, bai, de cabeza, eta gertu ziren, eta bai. Nik entzun da nun batzuk igual abeste horretik botak egiten zutela eta nervion gatik, zuen kasuan igual marion gatik izango zizateko. Hori asko da. Bai. Ordon, hau da kontzertu bat. Baina ez duze kontzertu tipo bat, osea, saiatzen zarete kontzertu guztietan zerbait berria sartzen, ez? Bai, hori da. Hau superatzeko ez dakit zer egin behar duzun, ja? Ez dakit, hori salvajada bat izan zen, hori holanda, hori salvajada bat izan zen, baina bai alegintzen garela, egiten gauza bereziak, oza, show bakoitzean gauza berezi bat egiten, edo entrada ezberdinak, edo jo, kese, publikoarekin gauza ezberdin bat, abestietan sartzen gauza bereziak, ez dakit, holako gauzak. Oingoz, 3 kontzertu, 4 kontzertu bakarrik eman ditu, orduan ez dugu aukera askorik bez, gure kreatibidade zoro hori... Amaia, joango zineak egokin kontzertu bat ikustea? Bai. Osea, espiritua beti gaztia? Bai, ditungo nitzake, tranquil. Arrazoi gabe? Bai. Gaina, bueno, zuen lehen daiziko lana goxo, izan duzen, ezta? Bai. Eta orain zabiltzate ja, bigarren diska lantzen, ez dut ja estudion sartuta ja buru belarri, nola da prozesu hori? Ba, da oso polita, Julian, da oso polita. Zuzartzen zara estudiora zure kantekin, holan, gordin eta landuta, baina beti gordin. Eta batean estudioan abesti horiek landu, eta gainera hori sortu dugun kontzeptuaren arira, diskak kontzeptu bat jarraitzen du. Eta ez dakit, batean sortu da holan lotura moduko bat abesti guztien artean, eta zoragarria irten da.
Oaindik badugu denbora bertan lan egiteko, eta... Eta izena asmatzen ere, pixkatan alrebesak bazaret, Ze horre sortu ze akronimo bat, nola da izena? Bai. Hortza... Zizugu esan oraindik, izena. Lehen aldiz esango dugu. Hau da primizia mundiala, Maia, primizia mundiala! Osea, hau da zuen izena, diska berriaren izena, eta da Jatoin. Ingeles ez nola da, Maia? Akronimo bat. Zer esan nahi du gutxi gora bera? You always hurt the ones you love. Vale, eta hori, euskeraz? Beti, mintzen duzu... Mintzen duzuz, geixen gustatzen dut. Maitatzen duzuna. Personeari. Badauka... Gauza sakona, ez? Ba, horren inguruan da diskosoa. Zengo dugu gehiago, horren inguruan. Epiko dugu denbora hitz egiteko. Bueno, hitz egiteko izango zuten denbora, eta kontzertea jotzeko zer? Bega, saldu zuen liburua. Ze, gaur gurekin bi abesti abesteko dituzue. Hirugarren kide bat hartzen dakazu, tekladoekin eta bar. Baina, kontzertuak eta, zuek zuzenen ikusteko aukera, noiz izango dugu. Noiz eta nun. Iragarriko ditugu datak. Iragarriko ditugu. Urte bukaera, oparoa etortzen da, baina oraindik ez dugu ezer esango, karo. En estudioan, lasai. Osea, gaztelea zerraten bezala, estáis cebando. Bai, hori da. Jakin mina eta pixkatorre maigainen utzita, eta bere gero zerratzen den. Hementxe dago esetar taldea, hirugarren kidean hortzen dago, kaixo, Gabon. Bueno, zer abestu behar diguzu ez, zehazki? Por allí abestia, abestuko dugu, por allí. Por allí, bueno ba, Iker eta Xabi okerez banaiz, STR taldea, zuekin, zuzen zenean, etzazuela galdu. Por allí abestia! No lo sé, Ando perdido por allí, no tengo motivos para volver. Si quiere nos vemos, no lo sé, Dime que no siento, mi dolor es un lienzo salpicado por idiotas que dicen te entiendo. Ando perdido por allí, no tengo motivos para volver. Ando perdido por allí, no tengo motivos para volver. Buscando motivos para vivir, gritando al vacío sin dormir, sintiendo este frío. Voy a volver a sufrir. Sintiendo este frío. No voy a volver a sufrir. Queriendo que vuelvas conmigo, lamentando el haberte querido. Buscando respuestas al fondo de una botella. Al fondo de una botella. Ando perdido por ahí, no tengo motivos para volver. Ando perdido por ahí, no tengo motivos para volver. Para volver, si quieres nos vemos, no lo sé, ni un solo motivo para volver, si quieres nos vemos, no lo sé, ni un solo motivo para volver. Beti orzai, beti orzai, beti orzai. Beti orzai, yeah. Beti orzai, beti orzai, yeah. Beti orzai, beti orzai, yeah. I'm addicted to this shit, eh. Calling lagun mina gabaz burning with my guitar. Beti riar ez da triste, baina ikusi ez duzuna. Itxusia bakarri nahi du irten, nahi baduzu egoz gora joitzali, bihotzaren barrutia bizkontari. Nahi baduzu egoz gora joitzali, bihotzaren barruti. Geldirik nire zuloa, zeren zai, geldu idazu girritik gauren naiz antzatzeko gai. Zeren zai, enaiz antzatzeko gai.
Geldirik nire zuloan, zeren zai, heldu idazu herritik gaur naiz dantzatzeko gai. Zeren zai, heldu idazu herritik gaur naiz dantzatzeko. Zeren zai, eskegizaztu sokan on nahi, kiribildu lepoan goodbye. Ez naiz gehiago sufritzeko gai, zema min, zema jai, aste ururo, alkoholez blai, begila osoak beti super jai, hilda gaztaroko mutila laia, geldirik nire zuloan, zeren zai, heldu idazu gerritik gaur naiz dantzatzeko gai. Zeren zai, naiz dantzatzeko gai. Geldirik nire zuloan, zeren zai, heldu idazu gerritik gaur naiz dantzatzeko gai. Zeren zai, ando perdido por allí. Zeren zai, ando perdido por allí. Beti horazai.